bete garbi izan genuen, Eusko Alkartasunak bide bat ekin ziola Ezkerra Abertzalean zihoana erabat modu garbian, eta guk hori iragarri genuen, orduan unkatu egin zitzaigun, eta esan zitzaigun horiek ezurrak zirela, etzela hori gertatzen ari, baina gure ustez denborak erabat arrazoi eman dugu, baina ondo errespetatu egiten dugu hor gertatzen dena, mundu hortan gertatzen dena, begi honez ikusten dugu, argigarria delako, baina egia nabarmena dena da, Eusko Alkartasunak bere egin duela Ezker Abertzalearen estrategia, eta guk hori iragarri egin genuela eta hori bete egin dela. Beraz, garbi baldin bat zegoen, hamaika bat bezalako alderdiaren sorrera esaten genuena, eta garbi baldin bat zegoen, gurea bezalako alderdia beharrezkoa zela nik uste duen gorak arrazoi eman digula gai honetan. Onartzen dugu Ezker Abertzalea urratsak ematen ari direla, gure ustez ez dira nahiko horretik, urraz gehiago eman beharko lituzkete, besteak beste etaren gandik banatzen, baina onartzen dugu urratxak ematen ari dela eta gina begionez ikusten dugu. Guk ez da hemen gauza berria gertatzen ari dela eta guk begionez ikusten ditugu. Beste gauza bada, bat egiten dugun Ezker Abertzaleak eta Eusko Alkartasunak sinatutako dokumentu hortan egiten den irakurketa politikoarekin, egiten den azterketarekin eta are gehiago aurrera begira marrazten diren bide eta estrategikin guk erabat kontra gaude horre esaten diren gauza askorekin, askoren aurrean, baina guk beki honez ikusten dugu urratxo horiek eman izana eta gainera uste dugu gehiago eman beharko dituztela eta gure ustez eman dituztela. Beraz, argigarria ere bada eta neurri horretan ona. Bueno, ez da egita elkarrekin joango garen edo ez, baina gure bokazio hori da eta hamaika batek hasiera-hasieratik esan zuen hori zela bere asmoetako bat eta bere nahietako bat. Nik uste dut garbi dagoela alderdi ezberdina garela eta baditugula hainbat ezberdintasun gauza askotan eta begibistakoa hori horrela dela. Hori esan ondoren egia da baita ere gizarteak gugandik eskatzen duena dela alba da behintzat elkarrekin joatea, errespetatuz bakoitza denaena, gu alderdi txikia gara, sortu berria eta ez daukagu alderdi Eusko Alderdi Jeltzalearekin zer ikusi neurri horretan, da beraz onartzen dugu asko zer txikiagoa garela, baina gizarteak eskatzen diguna da elkargi joateko bestak beste gara jauetan, muturretan, erabat frentistak diren estrategiak ari direlako gailentzen, eta horre alde batetik espainolismoak bere estrategia martxan dauka, eta Ezker Abertzaleak ere urrats berriak eman ditu hauteskundeetan egoteko, eta hori berri hona da, baina erabat frentista diren estrategikin. Horren aurrean, beraz, gure ustez, Euskal Herrian erdiko uharka dena eta abertzaletasun historiko eta erakundezaleak ordezkatzen duena indartu egin behar da, eta guk horretan dihar dugu eta horretan egingo dugu alegina, beraz, nahiko genuke Eusko Alderdi Jeltzalearekin elkarrekin joan, izan bedi, koalizio formulan edo bestaren batean, baina elkarrekin behintzat, gizarteak hori eskatzen duelako.